Keixo guztioi, gaur Ibai Marinekin gare, ira proiektuko abeslaria eta gitarrista baita. Eta, ointxe beste proiektu bat sortu do, Ibai Marin La Vieja Guardia ditzen dana, eta, hori aurrera goitzen godu, baina lehenengo, zemoz Ibai? Apa, Keixo, atxaldean, ondo, bai, gustora. Badakizu nola dijo nau, hasiko zea nahi dezun taldetik, 3 talde aukeratuko dituzu, eta pixkat historia hola kontau eta zergatia. Bale, a ber, egia esan ni ez naiz oso aditua izan, taldeen historian, ikasketa hori egiteaz, ez? Egia da naizela oso pertsona, musika entzutea gustatzen zaiona, baina ez naiz asko ere gehiegi preocupatzen ez nondik datozen la prensa del metal ez dut asko jarraitzen, ez? Baina egia da, nire bizitzan eduki izan ditudala, talde asko kutxunak izan dianak, etapak markatu dizkiatenak, eta asko aipatu genitzazke, ez? Baina, talde batetik asteagatikan, nik uste Ronnie James Dio, ez? Izango litzatekela, ez? Ronnie James Dio, badakigu gaur egun ez dagoela gurekin, abeslari oso fina izan dan, pertsona bat izan da niretzako, eta aukeraketa egin dudanean, 3 talde hauen aukeraketa egin izan dudanean, izan da beti pixkat ahotxian pentsatzen, ez? Ahots printzipaletan pentsatzen. Ni beti konsiderau naiz abeslaria ez, nahiz eta gitarra jo, ez naiz gitarrista bat. Azkenen gitarra niretzako da instrumentu bat, nire ahotsa jarraitzeko eta listo, ez? Baina bai abeslaria, orduan horregatik hautatu ditut 3 talde hauek, ez? 3 ahots oso esanguratsu dialako niretzako. Orduan hasteko Ronnie James Dio, ez? Dio izan da niretzako abeslari ez dakit, puntakoenena, ez? Disiplinatua, bere 70 ez dakit zenbat urtekin, oraindikan eszenatokian sekulako maila eskaini izan duen pertsona, ez? Kontuan edukita azkenen, heavy metaletikan etortzen dian talde hauek, beraien tesitura, ahotsaren tesitura oso altua mantentzen dutela, ez? Orduan, zailena da, traiektoria guzti horretan, zure ahotsak garbi mantendu eta tesitura hortan mantentzia, ez? Azkenen adinak bere urratsak uzten ditu, ez? Eta orduan ahotsean normalena izaten da ahotsa loditzea adinarekin. Hori oso normala da. Eta zaintzen ez baldin bazea, tesitura ere jatsi behar izatea ere oso normala izango litzateke. Ronnie James Diok lortu zuen, nik uste maila hori puntan mantentzia, ez? Eta horregatik niretzako, Dio izan da, oso erreferente handia, ez? Bere izaera abesteko unean, nik uste markatu dula etapa handi bat abeslari askorentzat, ez? Gero, egia da, musikalki, uste gaizki espanabil, hobek 80. hamarkadako talde bada, eta gitarrista oso onak eduki izan ditu, ez, aldamenean, ez, eta sortu dituzten riffak, garai hartan, gero beste oraingo taldeetan errepikatuta ikusi izan ditugu, ez? Orduan nik uste, talde oso referente handiko eta influentzia handiko talde bat izan dela beste taldeentzako ere, ez? Eta ez bakarrik Euskal Herrian, baizik eta esatete mundu mailan, ez? Ez dakit nik Ronnie ikusi nun Garesen ikusi nun zuzenean, eta naiz eta oso emanaldi neurtua izan, berak 3 abestiro eszenatokitik irtetzen zalako,
nik uste oso maila altua eskaini zula. Ja adinean ja nahiko aurrea zegoen, badakigu baita ere, minbizi batez hil zitzaigula, hiltzala, eta baina hala ere nik uste kriston maila mantendu zula bukaera arte. Bueno, Bai, nik esan beru. Esan behar nizuna da, adibidez, talde askok, ite dutena CD-a grabau, eta urte batzuk igarota gero, igual, gitarran afinazioa bat tono bat jeitsi, eta besti berdina jo tono bat jeitsituta, baina ikusi ditut kontzertu batzuk YouTubeen, tamalez ez ditut ikusi inoiz zuzenen, baina YouTubeen ikusi ditut, eta dia CD-en tonalitate berdinak. Gutxienez abesti batzuk, eta hori mantentzea, 70 piko urtekin, eta... Bai, oso zain. Bai, merida handia. Nik esan behar nona, zu esan duzuna eza parte, oso tipo referentea, nik uste, rock eta metal mundun zahaldu zena, ez? Apunto, Rainbow neon zala, talde oso mitikoa Richie Blackmore, eta hola, esango nuen igual rock klasiko goa ez, 70ko rock klasiko hori, baina Black Sabbathen ere onda, ez? Heavy metalan aitak edo dienak, ez? Orduna esan ere dala tipo bat, bueno, asko markatu zula, hau ere bera... Hori esaten dute, bera monaren bitartez. Hori da. Bai, zerbait, eta hola itentziola espiritu ezagiz, eta... Demonio eta hola. Bai, hori da. Eta beak, bueno, hola iten zon uste, baina hori oso tipo hori, referentea, eta nik uste dut, hori, rock, heavy eta denetik pixkat entzun duna, bueno, rock entzun donak, hasieratik nik uste dut bada, ez da igual hain Black Sabbath neon da, igual ez da hain Ozzy Osbourne bezalako, ez, Ozzy izan da ezakit, beste karisma bat. Bai, igual Ozzy izan da askoze publiko generalago eta inditun atrozidade eta gauza bat, eta hau izan da igual pixkat, hori, tipo serioa, gauzak ere hartzen zitula, eta bere karrera solitarion zuk esan ezuna, lehenengo diskoa, Holiday Bear, nik hori entzun dut gehiena, oso riff hori, oso riff otxentero, gitarra azkarra, solo onak, eta hori, eske tipo referentea. Claro, Vivian Campbell daka gitarrista bezala, claro, gero baita ere, hori ez, asmatu behar dezu oso ondo zeinekin juntatzen zean, ez, ze musikari dazkasun zure atzean, ez, azkenean burua oso garrantzitsua da, noski baietz, baina buru hori jarraituko duen armak behar dituzu, ez, eta orduan, claro, Dio nik uste dut lortu zula, ez, bere elenko hori potente bat eukitzia, ez. Vivian Campbell, de hecho, hain Def Leppardrekin daula, ez? Bai. Ez dola ez da solo gaitetza ez erriten. Ikusitu bideo batzuk, hori, eskotan ere hemen gomendatzei dugula eta ere zuzenak eta jendea igual diskok eta gaur egun ere etzuteko, baino zuzenetan eta askotan jendea igual ere gehiago animatzen dio. Eta hain dela gutxi gotako bat, daula 1800 HD 60 FPS edo Japoneko direktoa, 85ekoa. Lehen hona izan guztien eta goza, eta hor ikuste hori, Vivian Campbell talde guztia, solok eta... Bai, hasierako formatua eta... Bai, gaina, bueno, sorte eukitzen nahi gara, porque esaten ditugun talde guztik dauzkate abeslari bat timbre desberdina dauzkena. Adibidez, The Strokesen Julian edo adibidez, horreko taldek eta hola, esan ditugu pila bat, abeslaria zuk ezagutzen dezula bakarrik hautsan timbragatik, eta adibidez Diok dauke timbre bat inorrek ez duena iritsi. Bai igual desberdina baina dauke puntu hori badakizula Dio dala Bai, dudik ez. Nik uste maixue izan zala, eta nik batzen naiz, gure lehenengo diskoak grabatu genitu nian, gugute ginean Esparza de Galarrea, Sonido 21-ra, eta Javi San Martín satirako, bueno, berak bi diska kaleratzen zuen, satira bezala, garaietan ez, ja 80garren hamarkadan, ez? Sangre Azul, satira, ez, hor zeuden, ez, heavy mailan, eta berak Dion zea hori sartu nindun neri, ez, eta berak esatezun, Dio kantatzezula kozka iten.
canta mordiendo, esatezian, ez? Este tío es que canta mordiendo. Eta, jode, jaztezea, belarria jartzen diozu, eta, ostras, antzeman daiteke, ez? Izaera hori, ez? Abesterako garaian, bere izaera hori nola oskatzen ditun esaldiak, ez? Eta oso konparatiba ederra iruditu zitzaidan, ze denborarekin, pixkat zentzua jarrita eta pixkat entzuten, bai antzeman izan nula espresio hori, ez? Jabik esan dako espresio hori, eta nik uste gauza bitxiak diala, ez bakoitzak, karo, entzumen badaka, eta erabatera entzuten du, ez? Baina oso kuriosoa iruditu zitzaidan. Bai, gaina, esan barra dukeu, oin dela hilabete justo betezala 10 urte, ez? Bai, arrazoi bit. Hilzala justo batzen naiz. Ja. Aitorrek eta hola jotzen zuten, egun hortan, uste? Eitzako jaietan, Aitor. Bai, zu, ilunartetik. Eitzako jaietan, eta hola. Uste ditzen zenutela Rainbow in the Dark, edo... Bai, oso hori, bai, eske, hostia, flipatzen neon, zaten, si kuarentenan neon, si ez duke kontzertu. Bai, hombre, ez, 10 urtea, oin dela 10. Bai, hori, bai, bastante heavy eta, bai, puede ser. Iten genora hori, bai, eske, bastante tema mitiko dauzke hori, Rainbow in the Darkeko soloa ere, estoa, gero ere dauke beste bat, Don't Talk to Strangers, hori da. Oso riff ochentero ni gustatzen zaitena, hola, ezakit, kaineroa, bateria eta bajoakin dijotela hor biak atope, eta gero gitarra, ja gero aztera hori, floritura eta bezala iten, baina, bai, puede ser, ja nintzen goratzen, ja. Hungry for Heaven, jotza genuen. Bai? Bai, kilometrotan jo genuen. Bai. Bai, oso kanta igual ez oso ezaguna, eta, karo, kilometrotan, pentsa, gu orduan neukiko genituen, izango zen, ez naiz gogoratzen oain, ondo, baina ez dakit, 2002 o olako zer. Bueno, hori hemen izan zen. Urretxun izan zen, 2000. Hori da. Bai, beitu, 2000 izan zen. Bai, han jo genuen, eta karo, pentsa ez, gazte jendia aurren, karo, dio jotze zenunean, jendia gelditu zen pixkat, como, dantzan eta jarraitzen ez, baina zuk ez dezu ezagutzen, normala dan bezala, ez? Baina, bai, kurioso izan zen. Bai, kilometro bat zen Dion berzio bat itia. Bueno. Hori notatzeie, hori da. Publiko notatzeia zintzuk gehan frikik, ala zintzuk. Bai, argi. Dion nire ustez ondo, konta duzu, historia politxa, eta gaina gutzako ere referentzia handia. Bai, Eta, jarraituko du, bigarren taldekin. Bai, nik bigarren talde bezala aukeratu dut White Snake, ez? Pixkat, nik uste dut ari berian, ez? Jarraitzen. Baita ere, lehen esan bezala, ahotxian zentratzen, niretzako David Coverdale izan da, beste referente bat, abesteko beste modu bat, beste ezberdina, naiz eta, genero berdintxuetan ibili, baita, David Coverdale Deep Purple-etik handator, gero bere proiektu eintzun, pixkat etapa hortatik handatoz, ez, bi abeslari hauek. White Snake izan da niretzako etapa oso markatu bat utzi didanan ere bizitzan, ez? Kontzertuak ikusi ditut beriak, ez gogoratzen orain zenbat kontzertu ikusi ditudan, ez dira izan 40, baina, nik uste pare bat aldiz ikusi ditudala, 3 aldiz uste ikusi ditudala, eta zuzenian. Eta flipau itet. Osea, talde honekin niretzako izan da nire loraldia bezala heavy metalean, ez? Estilo bat, zeatik ez, estilo bat imitau nahia, ez? Tipo hau ikusi eta gero, ez? Bere oholtzan zanpatzeko modua, jendiai
animatzeko modua, bere ahotsaren sensualidadia, tipo horren sensualidadia, ahotxian grabe hoiek, gehi agudo hoiek, ez? Nola erabiltzen duen eta gero, pues, berak nola espresatzen duen, ez? Hori asko gustatzen zitzaidan, ez? Garaia hortan baita ere, oso gaztia nire bai, eta beste txori batzuk baita ere buruan, ez? Orduan hori ikustia, ez dakit, asko motibatu ninduen, ez? Abesteko garaian. Eta gero gauza berdina nik uste talde hontan, ez? Nik ikusi nitunean Belodromuan Marco Mendoza zeon, bajista bezala, eta Tommy Aldrich baterian, bueno, ikaragarria, ez? Karo, dakazu hor un pedazo de muro, ez? Atzian, kanta guztiak mantentzen dizkizutela hemen goian, ez? Ez dakit, nik uste, betiko diska bat aipatu dezakegula White Snakeen, ez? Mila batzen dola horita zazpi. Hori da, hori da. Bai, mitigona, bai. Diskori la hostia. Hori da, nik dakate. Hard rock estilon. Nik dakate, 25. Aniversarioko vinilua, eta brutala, osea, behitu atzeko argazkia. Joder. Brutal. Esatezu, hostia, quiero ser David Coverdale, no? Ez, abeslari garai baten, ez? Ez dakit, netzako izan da, asko ikasieten abeslari ontatik asko ikasi izan dut, ez? Eta beste referente bat niretzako. Nik esan bat nun, zuk esan zula, ez, Deep Purple ondala, nik ez daki Richie Blackmurrek ze esto zeuken, tio, osea, ze begi zeuken, ez, hartzen ziten abeslari guztik eta, dena, kristona. Deep Purple, Rainbow, no seke, eta gero dena izan dela, osea, esan dugu, dio, Black Sabbath, Rainbow, hau, Deep Purple, hau, esan, rock mundun ezagutzen dana, edo, bueno, pasitzana, osea, guztik izan die top, eta esate, joder, tipo hau ez dakit, bakit ere oso estentrikoa eta ala txinbrak murta, baino, osea, oso meten da. De lo bueno lo mejor. Bai, eta esan nola, justo ere ikusiet, justo datu hau ez nekin, banekin ere, bueno, gero Steve Vai ontzala, pamitiko gitarra, eta bueno, Steve Vai gitarrista artean oso ezaguna, baino Vivian Campbell bera ere ontzan lehenengo urtetan, eta hori ez nekin. Osea, que prozesu bat, diotik, White Snakea... Hori da, horregatik esan dut hasieran ez, danak mundu beretik handatozela ez, eta oso konektatu dela ez, ari berdina jarraitzen dula, bai Dio eta bai White Snake, eta egia da zuk esate dezuna, estentrizidade zea hori, baino Coverdalek ere bazuen hori ez, gertatu zen zeakin, Steve Vaiekin, a ber, esaten dutena, ez? Taldetik botazula, berari protagonismoa ere kentzen ziolako eszenatokian. Zatezu, tienes un guitarrista del horror, osea, kriston guitarrista gazu ez, eta botaite ezu, porque te está comiendo la tostada. Claro. Ostras, nik ez nuke egingo, adibidez, ez? Horrelako gitarrista bat edukita ez, zaindu ite ezu, ez? Gutxinez, baino behitu noraino iritsi daitezken tamalez, musikarion... Egoa, bai. Hori da. Bai, hori... Steve Vai bera ere, ez? Bueno, ja gaur egun zarrago baino, karo, itamana markan 2 metroko tipo bat, gitarra Ibanez horrekin, luze, narretako super extravagante ere jantzita, ezagizela, claro, igual ere neskaken duko zizkento esan gozo, fuera mendik. Hori da. Baina bai, oso tipo extravagantea gaita Steve Vai bera, oso... Horien bere proiektu tanta dana ikusten zaio, pixkat, hori berezia dala, baina kristo gitarrista da. Kagoa. Hori da. Bai.
Bai, bueno, guk adibidez White Snake ezin izan dugu berriro ikusi, ez bueno, ez dakitzu Gaitor, baina... Ez nik entzun eta hori bai, eta de hecho ere ingenu guk behin edo Still of the Night edo justo Bai. hasiera hori bertsioa edo, bueno, hasi ginen, sin más intro bat bezala, beste hori oso luzea eta nahiko txungoa. Baina hauek ere direkto badaukate Londresen, 2005en, YouTubeen daola, eta bastante alditan ikusiet, eta goza, bateria gaina hori Tommy Aldrich nik uste otra heavy mundun eta... Horretarikoa. De hecho, Ozzy Osbournen ere bateria izan zen, Crazy Train eta bideo guztietan uste bera dala ere Randy Rhoadesekin da ona, ere izan da tipo bat, hori, que sako de hau con lo mejor de lo mejor, eta tipo aia ikustezu haindik ere iletxuriakin eta hori egon bai kiston zapatilla ematen. Eta kontzertu hori dago uste ere gitarra Doug Aldrich bai. Hori bain ez da Judasen edo. Ja galtzen naiz. Ja, ez dakit, aldatze diepia. Ez dakit, baina bai, Doug Aldrich talde esentetan ibili da egia esan, eta ez dakit, oain Judasen egongoan ez dakit, egia esan ez dakit. Baina Tommy Aldrich eta hori oso mitiko eta kontzertu hori Londreseko kontzertu hori ere oso gomendargarria. Baina Deep Purpleen barnekin azteia. Zerekin barkatu? Deep Purpleen Bai, akabo, bof. Bai, eta da, bai, hasieratik, oso ona. Brutalak. Gainera denok saiau gea besten Still of the Night kotxen edo dutxan edo oktaba bat heitxita eta desafinatzen ere. Así que hor notatzea diela izugarrizko musikarik, baita instrumentalistak, baita vokalistak die izugarrik. Da talde bat, nik uste heavy rock genero ezin izan proiektua, baina pixkat eramaten zona rock gogor hortatik ez gero balada, White Snakeen balada oso mitikoa nola da, hain aztu izena, kauin dios. Balada? Is This Love eta bestea. Bai. Eta, bai, oso hori, balada bestea. Ezkete batzuk, ezkete. Bai, hori, justu izena juntza, baina... Nire gero Is This Love da, bat ona, bueno, zuk esan ezuna, mitikoa, ez dakit. Bai, bueno, euskei oso balada mitikok, eta nik uste terera mantzola rock edo ez pixkat publiko masibo, eta gero Europeetak ere baladak eta bezala zizen, eta nahiko instintiboa izan zala, ez? Beti rock talde como zapatilla asko, baina gero guretik sartzen zuten balada bat ezela diskoaten, edo eta nik uste White Snake ere aukela ez parte de culpa. Bai, guztiz dadoz. Gero talde bezala kantuak ere nahizta genero hortan ez sartu, nik uste oso, hauek, hori, 87ko disko, baina ez da lehenengoa baindikan zarragoa da, orduan, oso estilo ainekoa mantentzen dute, ez? Komposizio aldetik ere, ez? Antzematen da oso komposizio, lehengoko komposaketa horiek dirala, ez? Ez da heavy talde bat, oain aurkitu ditzazkegun heavy talde bat bezala, ez? Adibidez, nik konparatibat bat egin dezaket, nire percepzioa da betire, nire iritzi pertsonala, Baina, deskubritu nun talde bat, oain dela urte batzuk, oso parekotasun handiaz somatzen una White Snakeekin, baina gaur egunen. Eta behaiekia Inglorious, ez dakit ezautzen dezu. Ez nik ez. Sonatu nahi dit. Begiratu, ze heavya gustatzen bali mazaizue eta White Snake gustatzen bali mazaizue, nik usteet, ez dizuet esango White Snake danikan, ze ez da, baina badaka zeo zer oso niri asko gogoraratu didana, ez? Eta kantantia da Nathan James,
mutil gaztia da, bai, brutal. Osea, oso ona, eta riffak, oso riff landuak, melodia oso ederrak, tesitura oso altua baita ere, bota biztazo bat. Eta hori, esaten nizuena, konposaketa aldetikan, hori, betiko, garai hartako konposaketa horiek, Eta txunditu ninduna da aurkitzia gaur egun parekotasun hori mantentzen duen talde bat, Naiz eta gaur egungo soinua eduki, gaur egungo konposaketa horiek eduki, baina oso parekotasun oso nabarmena, nabaritu nien ni betire esaten dut nire apreziazioa dela, nire eritzi Bueno, Pero igual beste bat entzuten dut, ni de koña, ez dakit. baina hori referente hori nik da. uste tordun izango dela, eske askotan ere hori gertatzen da, baina, claro, azkenen ere musika eta gusta desaiuna eta bilatzen du nahi, hori guk 24 urte dauzke baina azkenen ere talde mitikok eta dieta, ordun ere entzuten baituzu eta referentzia eta gero nahasten duzu beste gauzakin entzun dezuna, ordun ere igual ateratzea gaur egun zerbait, referentzia igual markatu hori beti agertzen da, ez? Pozgarria da, 24 urteko jendia oraindikan White Snake eta horrelako taldiak entzuten egotia, ez da normalena. Bueno, nik denetik entzuten dut, oso nire zeukosago epoka jebia, punkia, india, baino egia esan gazte hasi ginen gu eta orduan hori, bertsiokin eta aztentzea, eta aztentzea hori Maiden, Metallica eta loko gauzakin, eta gero ja gaur egun internetekin eske aldezu zer gauza bila, oiten izkizuen buskeda bakarrik azteza bilatzen eta claro, pixka gustatzen bali mazaizu rolloa, eske talde hauek obligatorioa ezagutzea. Basea da. Azkenen, nik kontura batzen naiz, ez dakit igual White Snake baita askotan entzun dut, baina batez ere diokin, igual gitarran riff batzuk, izatile oso, igual kontundentek esaten deunak, igual de pua de pa, holako, ulertzeko. Eta, adibidez, White Snakein baita solo eta hola egiteko modua baita, influentzia ez direktua, baina badauket, ez? Eta orduan, die basikok esaten duen modun. Bai. Ikasketetan hasteko lehenengo liburuak, Hori da, lehenengo viniloak baita. Hori. Eta, bueno, ze hirugarren taldea, zein izango zen? Bale, hirugarrengo taldea, berriz ahotsari eutxita, Gotar izango litzateke. Gotar, ez dakit hola hozkatzen da, egia esan, Gotthard, ez dakit, ez? Baina, Steve Lee abeslari bezala, ez? Oain Steve Lee hiltzan, dela urte batzuk, nahiko gazte zala, ustez istripun baten, motoko istripun baten... irakurri nahiko turbioa. Nik talde hau asko non ezagutzen gero entzun dut, eta igual ondorengo generazio hau, ez? Jarrok edo gogora ditasko. Eta irakurrit hori, juntzala viaje batea, estatu batutan zerela motokin edo viaje egiten, geratu ziren zerbait hartzea, eta justu uste kamio batek edo atea zala karreteratik edo esto, eta justo motoa botazan, eta beha hijo mentzion, eta seko, osea, rollo hori oso suerte txarra, osea, Bai, eta nahi kriston pena, ni enteratu nintzanean kriston pena mantzian, ez? Izango da, abeslari asko gustatzen zaizkit, baina Steve Lee izan da abeslari bat, asko gustatu zaidana. Kriston timbrika dakana, oso daka ahotsa pixka terdi hautsita bezala, daka afonia puntutxo bat bezala. Rasgau edo naturala. Timbria, ez, nik uste naturala, hola ateatzen zaiola, behai. Eta gero, kapazidade bat igotzeko, zoragarria. Baino, tesituraz aparte, oso tesitura altua dakanaz aparte, melodietan, kriston melodiak sortzen ditu.
kriston melodiak sortzen ditu, oso politak. Talde bezala izan da jarrokean ni pixka sartu nitzanean, jarrokea bultzatu ninduen taldetariko bat, ez? Izan zen. Riffak lehenengo diskua homonimoa da baita ere, gaizki ezpanabil, eta lehenengo diskua gero beste batzu dazkate, Steve Leaguerekin ere oso onak dianak, Baina eske lehenengoa da, osea, gitarran riffak dia, impresionante, osea, konposaketa bat zoragarria, kriston bultzada dakana, bajo bateria, eske dana, batez ere esate dizute, destakatzen duna asko dia riffak, gitarran riffak, brutalak. Gero, karo, Steve Lee, abeslaria, melodikoki oso ona, afinazioa, hola, como un puto dardo, osea, zoragarria. Egia da, bea hiltzanetikan, beste abeslari bat hartu dutela, tonalidade aldetik, timbrika aldetik, parekotasuna eduki dezakena, baina niretzako, oso ondo kantatzen du mutilak, oso ondo egiten du, baina niretzako ez daka zerikusirik. Bale, hori normala izan daiteke, azkenean bi pertsona ez dielako sekula berdin izango, ez. Baina nik uste hor da hola aldaketa garrantzitsu bat, eta da konposaketa aldetik, taldian. Gotthardek galdu duna izan da konposaketa aldetik Steve Lee hildanetikan. Nik ez dakit, esan dizuetan bezala, ez dudalako ez naiz asko sumergitzen horrelako gauzetan, ez dakit konposaketa aldetik berak zerikusi edo zenbat pixu eukiko zuen taldian. Baina antzeman dezakedana nik da asko zagala. Konposaketa aldetik pixu handia. Ze gaur egun entzuten dituzu diskak bera hildanetikan, eta ez da bat ere errepikatuko aurrekoak bezala. Daude saiak, niretzako daude saiakerak. Baina ez daude lehengoko kantu horiek. Eta bueno, egia esan pena bateit, ez? Jartzen ditut, azkenengo ikusten dut, diskatea dutela jartzen dut, y digo, no, tío, que va, ez da iristen, ez da hori. Gotthard no es esto, tío. Eta ikusi ditut zuzenean, kriston kontzertua ematen, pasote, eta gaina gogoratzen naiz, nintzen zen, Bilbon, Santanan, ez gogoratzen, baina uste Santanan izan zala, eta lagun bat eta biok unginean, gaina berak oparitu zizkion sarrerak, eta ginean barran apoiauta, eta estenatokia gure aurran. Eta bisa iritsi zanean, argi gitzali zituzten, eta dana hilun. Eta gure zerbeza egin. Egia esan pixkat, erdi lafiauta, erdi mozkoruta, ez? Baina, hori, etxea kontuatzen, ez daude, atea dia bukatu dute bisa aterako da orain, ez? Hostia, de repente hola, azten da gitarra bat ateratzen da, ez? Jotzen, entzuten dezu gitarra, baina gitarrista ez dezu ikusten. Ez dena tokien. Holain, tipua barran gainen. Gure gainen, tipua barran jotzen. Osa, bisa hola zuten. Karo, garai haietan, zatezu bat, txabal, ez? Horrelako gauzak, eta nik oain gaur egun ja ez dit berriz ikusi, baina asko impresionatu nindun, kontzertu asko gustatu zitzaidan, eta Steve Lee izan da niretzako abeslari potenteenetako bat. Nik ikusiet, eta askotan hemen ere beti esaten deula, ez, hori Amerika eta gertik etorritako musika, Inglaterra, ez beti referente, eta ingleseza ez duten guzti pentsatze gorko diela, ez, eta flipatu da eraunez, Suizako diela, Bai.
Net esan, ez? Suiza igual beti beste gauza batzugatik ezagutzen deu, baino, ostia, harritu dit, eta hori, Suizako hori talde importantenetakoa dala, Krokus ere horiek uste ere jarro taldea omen dala edo ere hori, Suizako die, eta ostia, atentzioa ditu dit ere. Guaitez egin da kate bira, baita ere, azkenen ikusten dezue baita ere, hiru taldiak pixkat lotura hori mantentzen dutela, ez? Talde asko egon daitezke, ez? Gustoko ditugunak, eta aukerak eta izan daiteke amaigabian ikusten, ez? Azkenean... Bai, zaila da, Oso zaila da. Horregatik markatu dutenak edo hori da... Hori, bai. Bai, eta pixkat, niretzako izan da, ahotsa, ez? Pixkat hilo konduktor, ez? Ze ahots izan dira niretzako garrantzitsuak, ez? Nire musika bizitzan edo bizitzan, orokorki, ez? Bai, politxa izan da, batez ere, gure elkarrizketatu guztik, izan dialako o gitarristak, o bateristak, o bajistak, Janire izan zen kantautore bat, eta hori, baina eske, abeslari bezala, ez behu izan, orain arte, beste pertsona bat, eta, egia da, notatze dugula, adibidez, heavy metala daukela beste puntu hori, hard rocka dauke beste puntu hori, ahotsa garrantzi handia daukela, ez? Eta ez bakarrik ahotsa, baizik eta gitarrak, bajuk, baterik, ez? Da estilo bat oso kontundentea dana guztietan. Bai. De hecho, esan bar non baita, hori, Suizako dianen ikusiten eta esan duzke baitu Suiza, tal, ez? Azkenen beti igual pentsatzula. Eta egia esan, estilo hori adibidez, Euskal Herrin edo gero estatu, peninsulan eta bestakit asko eramaten da, zu esan duzu, Sangre Azul, Sangre Azul mitiko bien ditzautzetu, Carlos Raya fitoko gitarrista orain dana, eta, esan oso musikari ezaguna dalako, eta esto baino, igual 80ko marka, baino ez dakitan oso estiloa edo jodon estiloa hemendik, ez? Baina adibidez emate sentsazioa Europa alden gitarra asko auken estiloa dala edo ez dakit, jarroka edo lengo heavya eta emate sentsazioa indarra asko auken estiloa dala, ez? Alemania eta asko ateatzen din taldek, Eskandinavia zonatik, eta Republika Txeka eta zona hortan eta ere giratzen dituztenen, betetze dituztela tokik, esan, nik uste badala estilo bat, Europa mailan guken duta, bai jotzen dola, bai indarra aukena. Bai, asko, nik uste zerikusia handia daukala baita ere kulturarekin, gizarteak duen kulturarekin eta ze garrantzi emate zaion kulturalki, ez kultura de las artes, baizik eta gure ziketari buruz ari naiz, ez? Gizarteak ze ziketa duen musikari buruz, ze garrantzi emate zaion, ze balore emate zaizkion, ez? Adibidez, hemen, haindikan asko ikasteko gaude, ez? Eta nik uste horregatik baita ere, han horren beste jotzen dula eta jarraitzaileak ere beste erabatekoak diala, ez? Hemengoak sin desmerecer, ez? Baina, kontzertutan ikusten da. Antzeman daiteke, ez? Ze ezberdintasune aurkitu daitezken, ez? Baina, hori Donostiko kontzertu bat ez da Bilboko kontzertu bat bezala. Ezberdina da. Ezberdin kontzertatzen dira. Eta antzematen da, eszenatokitik antzematen da. Ez dut esan nahi bat bestia baino nobia badan, baizik eta ezberdinak dira. Orduan, pentsa ez, horrelako... Bai, herrialdetatik edo kontinentetatik, eta hola. Inkluso herri batetik bestea, igual urretxutik legazpia, ondo galero, zumarra legazpia ja notatzen da, ez? Legazpi rockerogoa, ez da gitze, eta kontzertutan da beste aminte badao, eta hemen igual ez da inola. Osa, ematen dola ez ez, baina ja herri batetik bestea notatzen da, hori, orduan karo ere, hori nahet esan, hiriburutan edo hori herrialde diferentetan, gehiago haintik. Bai, hala da. Nik esan behar nuen, Gotthard, guk ez dakigu ez da nola esaten den. Principios... Gotthard, esango, Gotthard. Estamos liando. Gotthard. Hori da, igual Gotthard da. Igual entzuten baldin badie, sentitzeu.
Baina, bueno, esan behar nun, berez, sonatzen zidala, baina ez nekila zintzuk ziren, eta derrepente Let It Rain abestia jarri dut YouTubeen, eta ezagutzen nun. Ez dakizteati, baina ezagutzen nun. Eta gero beste abesti batzuk, ba ezain beste, baina sonatzen zitzaizkidan, eta orduan, da talde bat, hola, a bote pronto, ez zaizuna ateatzen guri behintzat, baina, igual dare abesti batzuk, ezagutzen dituzuna, eta indikan ez dakizkizuna, ez? Badakizue Steve League errepikatu zula pixkat Freddie Mercuryren rollua, ez? Montserrat Caballekin abestu zula bere kantu bat. Steve League honek? One Song, One Soul, uste dala, kantu horrelako zezer. YouTubeen uste badaola, Montserrat Caballekin abesten. Honekin, esan nahi dudana da pixkat, bueno, berak ere ze garrantzi emango zion ahotsari, ez? Azkenean badirudi gelditzen gehala, oso ondo kantatzen du, tal, y es más heavy que el infierno, y sube mogollón, y tal, baina ahotsa beste rollo bat da. Ahotsak bere ikasketa damakizki, karrera bat da, ahotsa danok daukagun instrumentu bat da, eta batzuk doai batzukin da beste batzuk beste batekin. Baina ikasketa batzuk daude hor tartean, eta horren ahotsaren purismoan nun dago, lirikuan dago. Kantu lirikoetan. Kantu lirikoak, hori, operako kantantiak, Montserrat izan zan bezala, honek nahi izan zun, emakume honekin abestu, bere kantu bat. Orduan, nik horre bai ikusten detela como una declaración de intenciones, edo behintzat, que no es solo el pegarse el moco, baizik eta ardura eukitzia, osea, nundik handatorren ahotsaren ikasketa guztia, ez? Edo zeinek kantatu dezakegu, danok dazkagulako ahots kordak. Baina ikasketa bat dago, aurretikan, ez? Orduan, niri hori ikustia asko gustatu zaidan. Eta gero, hori, pixkate berriz ere errepikatzen dela, ez? Freddie Mercuryren rollua ez dakit, nere mobidak, ez? Baina gustatu zaidan asko. Eta bideo oso interesgarria iruditzen zait, ikusi nahi balin badezu behintzat. Esan zuna, importantea ahotsana, ez? Askotan, zu esan zuna, zaintzena eta hori, azkenen talde handi jira handik eta inten dituztenen, ez? Mick Jagger eta konpainik ere askotan suspenditu dituztela, ez? Ahotsagatik, osan nahi esan. Azkenen ere ez dala bakarrik abeste baizik, eta ere igual ikasketa preciso bat ez daukatenak, azkenen ahotsa bera ere rebentatzen do, eta esaten, jazta, goita bost kontzertu eman dituzu 30, eta ja honek ez dugu ematen. Duntzuk ere esaten dezuna, hor ere jira honditan eta gaur egun eta ordaintzen dien sarrerakin, eta gauza oso importante badala ahotsa, azkenen, natesan instrumentua, aldezu jo, edo gitarra puskau aldatzezu. Soka, baino ahotsa jotzen bali mazaizu, nahi perkal gordo haukezu. Orduan, nik uste ere gaur egun ere horrek ere importantzia handigoa ere hartu dola. Nik uste, abeslari guztiek daukagu bildur hori. Osea, hori ez ekidiezina, ez? Oso garrantzitsua da, nik kontatuko dizuet, nik eduki dudan azkenengo esperientzia Donostin musika egunean jotze genuen, eta hotx gabe gelditu nintzen, kontzertuan. Nik ez dakit zeatik izan zen, gogo izugarriak nazkalako justu egun horretan kontzertu hori egiteko, ze, kontzertu oso polita da, Donostin egiten dana, hori kontra... Efnaken, ez? Kanpon egiten da hori. Nea rebantzi zaizun ikusten. Bai. Porque juntzan jotzen zuen baita Marenek, usten... Bai, goizian jotzen zuen, bai. Eta egun guztia juntzan lagun batekin, eta bai, ze bideo dauzket, osea, que... Bai, oso gaizki pasanun, nik uste izan zala pixkat dana, ez, emozioa, tal, eta gero, pekatu handi bat, konfiantza gehitxo, nigan. Momentu hortan,
Neon etapa baten ahotsarekin oso gustora, oso ondo, eta konfiantza gehitxo bat nakan, ez? Que iba un poco de sobrau, ez? Nere barruan. Ez esaten, lo tengo tirado, esto está tirado. Beroa egiten zuen, bero ikaragarri egiten zuen, haize oso beroa egiten zuen, gutxi hidratatu nintzen, oso gutxi hidratatu nintzen, ur gutxi erandun, fatal, ahots kordentzako. Eta ionitzan gora egin, froga egin genon, gure teknikaria eraman genon, danak, barruan sonaba super fácil, oso ondo entzuten ginean, gustora, taldekidei, erten ginean, jun, taldekide bakoitzan gana, eta gaur, disfrutar, porque es que esto es un regalo, disfrutar, eta, hasi ginean, berua, ni goraino, ahotsa gora, bestia, tal, de repente, kanta baten, ezin altxa. Ostras, ahotsa estutzen, estarria estutzen. Hostias, ezin detela, hasi melodiak eta adaptatzen, hori da beste ariketa bat. Zaude, ezagutzen ez dezun melodia bat sortzen. Afinatuta egon nahi dezu, melodia bat sortzen, berak ajeisten. Hostias, me estalló la cabeza. Azkenen kantu bat bukatu nun, behitu nun nola, taldekidei behitu nien, esan nien, sentitzet, ezin dut, mikrofonora joan, egia da oso denbora gutxi genula, kontzertua emateko. Baina mikrofonara joan, barkamena eskatu, sentitzen dut, baina ezin dugu jarraitu, eskerrik asko, tal, erten nintzen, eta nire taldekide batek esan zian, eta egia da topela zaitu nindula, baina oso gaizki pasan nun. Atean itzanean nire taldekideak itxuintziaten, ni atean itzan lehenengo, eta gitarristak Jurgik esan zian, Ibai, tranqui, no tienes nada que demostrar. Jetxin itzan, eta egia esan, horrek pixkan lasaitu nindun, baina oso gaizki pasan nun. Eta honekin esan egitena da, nik abeslari guztiek pasa dugu horrelako momentu bat, ez? Eta normalen, fijatzen, ez gera konturatzen, baina abeslari profesionalak bere etapa profesionalian erretira egiten dira, inor jakin gabe. Ze, karo, ezin duzu mantenduzuk, aitorzuk esaten zen dituen, 30 kontzertu horiek hasi como hasi, urtero. Ez, hor gero, jendia, profesionalak dianak erretirau egiten dira, deskantxo hartzen dute, berriz ahotsa rekolokau egiten dute. Klaseta juten dira, bestia, ahotsa rekolokau, pon, dana ondo, berriz makinaria ondo da honean, orduan berriz azaltzen dira. Baina ezin dezu euki konstantzi bat, hor, atopea, full, solo Dio puede hacer eso. Bakarrik James Diok. Baina bestia... Freddie Mercury zan igual ere oso bestia ez, situazioa ere oso bestia zana ez, esaten zen una oso geizkizagola bezala, edo jasi da zeukenen, eta esaten zu, a ver, que cojones, tipo hau gaixo dao, eta honek da sobrenatural, ez, zerbait, donba aukezula, ez, Messi bezala, beak ere zerbait zeukela, ez, no me jodas, eta zu esatezuna zait, Bring Me The Horizon taldea zait ezautzen nola metal estilo... Ez. Zan lehen oso estilo hori hardcore bezala, eta lehenengo disko zan oso screamo eta buia asko egiten zituna, eta tipoa asko egiten zuen hori garganta. Eta, karo, hauts gabe gera uzan kao, eta bain askotzen melodikoa, juntzan profesional baten gana, hautsa kontrolatzea, eta baina, karo, zeon 3-4 urte hontzan buiak iten, eta hautsa esan zion zero. Ja ez dezuk gehiago inberdia. Eta taldeare bain estilo elektroniko, rock elektroniko, pixkat pop amoldatu dute, bera hautsa ere parte dalako, azkenen ere hasieran oso bestia hautsa, baina esan zeten, eske hola ezin duzu jarraitu, o bestia jutzi behar diozu. Bai. Ez ikaragarria da, azkenen hautsa oso, hautsa ezberdinak daude ez, jendia azkenen oso
batzuk daude oso delikatuak dianak, eta beste batzuk, egurra ematen dietela bere ahotsai eta ez dutela ia sintomaik eukitzen, ez? Horrek ez du esan nahi ez dutenek eukiko, zaintzen ez baldin badute, baina bai, horrelakoak asko daude. Eta abeslariok beti dakagu beldur hori, beti. Eta horrelako zeo zer gertatzen zaizunean, lehenengo gauza, kriston panikoa sartzen zaizu. Ni oraindikan ere pixkat superatzeko ere badakat. Orain konfinamentua iritsi da eta kontzertuak suspenditu zaizkigu, Ibai Marinenak, eta ezin izan diot horri aurre egin oraindikan. Kontzertu batzuk eman ditut arrez geroztik, baina ez konfiantza horrekin, eduki izan deten konfidantza horrekin. Orduan horri ere aurre egiteko oraindikan lana badakat. Baina gauza bat, lekzio oso handi bat ikasi nuna horrekin da oinak lurren jartzen. Eduki dezakezu oso etapa ona, pero el mazo puede venir. Iritsi daiteke. Orduan, behar da beti pauso bat atzera. Ez beti pixka baten la retaguardia eta guardia goien euki, ez dakizula noiz iritsiko zaizun. Eta hori da nire esperientzia, ez dakit. Bueno. Bai, nik esan detena ere, ez? Ni bateria naiz, orduan gauzaetan, kajan bat puskau eta puta bat, eta horre jodituta egon eta kontzertu osoa, baina badagia azkenen ahotsa gabe ezin dela da zerbait aldau, ez? Hori da. Gitarra bat, soka bat puskatzen bali mazaizu, apainatzen dezu, edo plato bat joitzen mazaizu, edo, ez dezu jotzen, eta te las apañas como puedes, eta kitxo, ez? Baina ahotsa iten bali maizu plof, puta da, azkenen... Gabatxo. Claro, bai, ez da una hor obligatzea, eta ez da guen ningu sentidoik. Ni adibidez, kontzertu oso gutxi eman ditut abeslari printzipala bezala. Adibidez, igual, gatazka taldekin hasierako kontzertuk, alter egokin bigarren ahotsa egiten dut, baina ez lehenengo ahotsa bezala. Baina konturatu naiz, lehenengo ahotsa naizenen, ezakit nerviosismo batik da, ezakit esan dezunagatik ez beldurra, ez gaixotzeko edo afoniko gelditzeko eta hola, beti azkeneko asten kontzertua, baina aste bat leno katarrokin hola. Bai. Beti. Bai, normala da, Etzea bakarra, Etzea bakarra. Ni beste preocupazio batzu hauzket, tío. Ni horrea, beti eta... Tu eres batia, tío. Claro, ni etxa no había kontzertu, la venga. Bat biru lau esateko bat. Claro, asotzea gero beste gauza, baina... Hori. Baina, osea, que, nabez mazuen ja hilau deun guzti hau, oain zabiltzan proiektua, edo, nabez mazuere konta hau ira, edo, ezagin nahezuna. Piskat zure trajektoria o zure nahezuna. Bai, azkenen ni ira izan da nire proiektua beti da nik, ez? Ira montatu non 1989, olako zezer. Montatu non, eta maketa bat ingenuen, hasieran etzagan ira izenikan, hangar ginean, eta, maketa bat ingenuen, da, gero ja diska bat grabatu genuen, azkenen 5 diska kaleratu genituen, irakin. Irak 2015an ja, sartzen da stand-by baten, azkenen bizitzak asko aldatzen dialako, familia izan genuen, lana, eta, azkenen ira mantentzia, estenatokietan, lan asko suposatzen zigun taldekideoi, eta, erabaki genuen, etenaldi bat eukitzia, ez. Etenaldi horrekin, egia esan, gelditu nintzen, hotz, ez, esatezu, eta orain zer, ez, nire bizitza guztian musikan murgilduta egon da, ez, talde baten, baina, azkenen, nik kantuak nik ateratzen ditu, urtiak namakizkin, nire proiektu personala ateratzeko, ez. Baina egia esan ez dakin zehazki zer egin. Kantutxo bat banakan, gitarrakin, akustikakin aterata eta hori, eta
Jasana babino. Kantuak aterako ditut eta gitarrakin, eta erarik xumeenian, ez, ez dut esaten nuen hasieran, esaten nuen ez dut diskorik nahi. Osea, nahi ditut kantu batzukin eta launen tabernetan jo, eta ez dakit, ez? Eozein nola uzten diaten lekutan, nire gitarrakin azaldu eta jo nire kantuak eta listo, ez? Ze gertatzen da? Hasi nintzen, horrela hasi nintzen, festival solidario baterako deitu ninduten, hori izan zen nire lehenengo agerraldia bakarlari bezala, Donostiko Bulebarrian. Eta, oso gaizki pasan hon, tío. Oso gaizki. Bakarrik eotian asuntua, bakarrik ateratzia eszenatokira zure gitarrakin, bizi guztia taldekideak eukita, banda bat eukitatzen, izan zen oso gogorra. Eta gauza da, bitu, hemen, hori izan zen 2016an. Hemen dakat 2016an egindako bira, bakarlari bezala, kina izan nun horrela, pixkat, kontutan eukitzeko zer lortu nun, ez? Lorpena niretzako izan zen pertsonala. Bildur askori aurre egiteko erronka. Bildur hori gainditzeko kapazitatea, ez? Eta musika maitatzen jarraitzeko kapazitatea hori, ez? Egon zen, hirugarren kontzertua esan, basta, ez dut nahi, ez dut jarraitu nahi honekin. Ez nago gustora, beldurrez ertetzen naiz, ezetliz guztia beldurrez egiten dut, ez dut nahi horrela jarraitu. Azkenen ni hemen balimanao gozatzeko da eta ez da sufritzeko. Laugarrengo kontzertuan zeo zer gertatu zen, aldaketa bat gertatu zen, ere buruan, gustora sentitu nintzen, egun batetik bestea, kontzertu batetik bestea, ze gaina kontzertuak ja hitzartuta nitun eta ezin nitun atzera bota, ez? Botan hitzazke, baino ez da egin beharreko zeo zer, ez? Azkenen hitzartu da askazu eta emanen behar nitun. Eta sorte eukinun, laugarren kontzertu hortan, nire buruan zeo zer gertatu zen, txip aldatu zitzaidan, eta gustua hartu nion. Gustua hartu nion, esan dezake dela, azkenengo bolara hortan, komentatzen dizuen azkenengo bolara hortan, irakin baino gustorago sentitzen nintzala. Proiektuan eria azalako, nerian eria, eta nahi nuna egin nezakelako. Horrela sentitzen nintzen. Igual horrek ere matxetazua eman zian, ez? Hainbesteko konfiantza hori, ez? Baino egia da, disfrutatu detela pila bat nire proiektuarekin, diska bat grabatu nun, sartu nintzen diska bat grabatzea, eta konfinamentuak eman didan aukera izan da, bigarrengo diska prestatzen hasteko denbora. Osea, honekin esan nahet, benetan oso gustora hartu dudan proiektu bat izan dela, nire kantuak lantzeko, nire gauzak egiteko proiektu bat, nun jende asko pasadan, baita ere, Alesek jarraitzen du bateria bezala Irako baterista nerekin dago proiektuan, bajista ezberdinak izan ditut, musikari ezberdinak pasadia, gauza asko ikasten dituzu batekin da bestiakin. Ezberdina da talde bat eukitzia, ez? Betiko taldekideak eukitzia, edo batekin probatzia, bestiekin probatzia, ostras, gaur honek ezin du, ez dakizini deituko diodan, azkenen zure sariak ere, kontakto saria, handitzen dihua, eta jende asko ezagutzen duzu, mundu hontako, musika munduko jende asko ezagutzen duzu, eta horrek, irakasketa izugarria eskaintzen dizu, ez? Eta momentu hontan naho, bigarren diskua prestatzen, kantuak prestatzen, eta ideia da, eta intentzioa da, abuztu erdialdian estudiora sartzea, bigarren diskua grabatzea, eta lehenengo diskoakin zerikusirik ez dakan bigarren diska bat, eta horrek ilusio asko egiten dit. Ez dula
aria bai jarraitzen dula, azkenean ni naizelako, ahotsa berdina dalako, baina ez daka zer ikusirik lehenengo etapa horrekin, lehenengo diska horrekin, bigarren disko izango danakin. Entzuteko irrikana ere, bai. Eta justo esan dezuna, bueno, ja hilatzen eta hasieran ez, 1998 hasi zinela iraki, eta ja gaur egun bakarleri eta bandakin edo bezalera, nola ikusi ezu, claro, ja urte asko zoaz, ja 22 urte die, esan ja musika mundun, esan toki asko ezagutuko dituzula, garito, antro, festa, vamos, denetik. Nola ikusi etzu aldatu dala musika edo publikoa edo ez dakit, nahet esan, zerbait esan dezula, gaur interneten sarrerakin baitaz, urte horietan azten zegoen oraindik internet, baina ez da gaur egun dana Spotify, ez? Nola ikusi etzu, edo aldaketa hori nola... Hombre, a ber, aldaketa noski egon dala, ez? Ni hau beti komentatzen dut, behin baino gehiotan galdetu diatelako, ez? Eta bueno, lagun artean ere komentatu izan degulako. A ber, aldaketa nik uste generazionala izan dala. Generazionala eta bueno, eta gero teknologikoa ere, ez? Horre hontzan, garai baten, egontzan aldaketa oso handia industria mailan, industria musikalian, internet azaldu zanean, ez? Kopiak azaldu zianean. Jendiak diskuak kopiatu almen hori zakanean, ez? Kopiak egiteko almen hori, ez? Industriak horpo fintzun. Ez dakit ona izan zen, edo txarra izan zen, ze nik uste dut asko irabazten zuten 3. pertsona horiek irabazi gabe gelditu ziala. Orduan, nik uste dut bere alde on batzuk ere eduki zitula, ez? Aldaketa horrekin, urte asko egontzian utxune handi bat, jendiak industria beak etzakilako nondikan bideratu musika mundua, ez? Taldiak, taldiak ja ez zuten saltzen, leno saltzen zuten guztia. Kontzertuetatikan ateratzen dana, bueno, ja ez da berdina diskografika batentzako, baizik eta ja horre gestio handiagoa taldiak eramaten dulako. Orduan gauza asko aldatu zen. Oain ja badirudi gauza nahiko bideratuta dagoela, ez? Spotify eta plataforma asko daudelako regimen batekin, ez? Bide bat behintzat ja badao. Ze gertatzen da honekin, nire ustetan? Honekin gertatzen da konsumua, musika konsumua aldatu egiten dela. Bai teknologikoki, baita generazio aldetik. Aldaketa hori, gaur egun, bestia ezagutu ez duna, eta hau bakarrik ezagutzen duna, klik baten bitartez, euskuragarri dazka nahi ditun kantu guztiak, nahi ditun talde guztietaz. Orduan, es un arma de doble filo. Horre, gaur egun ez diogu leno dedikatzen zitzaion denbora berdina musikari. Orduan, nik aukeratu ezakize kantu, jartzen nahi zentzuten, eta bueno, lehenengo ez zait gustatu hasiera pom, y me paso a otra. Leno etzeon aukera hori. Leno jute zinean diskoan bila, diskoa erosten zenun, y te lo tenías que comer. Claro. Zuniten zenun. Eta vuelta ematen zenion. Eta bueno, y podrías odiar el disco, o te podía encantar. Edo bilatu zer gustatzen zaizun gehiago eta zer gutxio, ez? Azkenean analisi bat egiteko denbora bazenun, gaur egun ez. Bai, gaur egun oso azkarra bezala, ez? Oso azkarra, eta ez da ja musikari egiten diogun kaltia, baizik eta nire ustez, gure buruari egiten diogun kaltia. Ze nik beti esaten dut, disko bat edukitzia, adibidez, vinilo bat eukitzia, ez? Zuretzako denbora eukitzia dela. Zergatik, zu vinilo bat erostea jute zeanen, hasieran junin bertzea erostea.
dendara zuaz, edo, bueno, internetez eros dezakezu egia da, vale. Demagun internetez erosten dezula, iristen zaizu diskua, eta diskua irikin barrezu. Ran, iriki, pistazo ematen diozu, viniloa jarri iten dezu, eta buelta eman bar diozu. Horrek zer suposatzen du, denbora dedikatu behar diozula, entzunketa horri, ez? Diskoaren entzunketa horri. Gaur egun hori ez dago. Badago, sektore batetan, ez? Hori ere ezagutu dunak, baina plataforma guzti hauek eskaintzen digutena da ez komida rapida. Bai, express. Egu ondo erabiltzen, nik uste lehenengo kaltea guri egiten diogula, gure buruari, eta gero musika munduari ez. Eta esan dizutena gero adiez publiko aldetik edo nola ikusi ez ere evoluzio hori, ez? Bueno, nahet esan, Euskal Herriak eta beti eukido fama, nahet esan, talde asko atera die, referente asko, estatu maia, Espainin maian eta gero internazionalki ere atera die, baina nola ikusi ez ere publiko aldaketa hori, edo ez, lehentzeko momentua, edo hain ezakit. Nik aldaketa ikusi etena izan, nire esperientziarekiko, ez? Azkenen, nik publikua aldaudet proiektuarekin batera. Osea, irarekin nakan publikua ez da gaur egun Ibai Marin ikustea etortzen publiko berdina. Adina ez da iguala, agian Ibai Marin ikustea etortzen den jendia, bere adina zelduagoak dira, ez? Irarekin etortzen zen publikoa, beti ere gazteagoa zen, eta nik aldaketa hori ikusiet egia da, ezin dizu dela esan, leno jendia zen, ez dakit nola, hola modu ontakua, eta guain ezin dizut egia esan gauza hundirik esan, ez, alde hortatik gan. Bai izate dizut, hori, nik aldatuet proiektu aldaketarekin bai publiko aldatu zaidala. Bai eduki ditu dela baita ere, nola esan, moralki enkontronazu batzuk, ez? Neri gertatu zait talde askori bezala, kontzertu bat ematera jun eta publikua euki bizkarrez. Entzuten ez, kuadrillarekin dago hizketan, beraien azainak kontatzen, zu kantatzen zauden bitartean. Horrek bai ematen dit amorrua. Eta hori bai ikusi etela eta egia da sareetan beste talde batzuk eta erakunde batzuk ere salatu izan dutena, ez? Ez dakit ze kristo gertatzen. Nik hori uste leno etzala hain nabarmena behintzat, ez? Eta harrigarria iruditzen zait, sarrera bat ordaintzen dezunean ere, horrelako fenomenoak ematen direla. Zeneri gertatu zait, igual ez da, igual 5 euro ez da sarrera signifikatibo bat, baina, koño, hostias, 5 euro ordaindu dituzu kontzertu bat ikusteko. Claro. Osea, doainik baldin bada, eta, tokatu zaizu, etorri zea, eta ez zaizu gustatzen, ez dakit, ez da ere, ez? Baina, doainik da, eta, has aterrizau ahi, listo. Baina, karo, osea, Ibai Marin, eta ez dakit zein, sarrera 5 euro. Takillera juntzea, sarrera bat, pum, ordaindu ezu, sartu zea, ¿y qué me estás haciendo el calandraka, tío? Ez? Hori bai ikusi etela. Eta nik uste leno etzegola hori. Nik igual uste fenomeno hori izan daikela, nik behintzat ez noniko, eskezak logika, ez como partido futbol bat edo saskelo zer kirol sarrera erosi eta pipak egon jaten, buelta ematen kuadria. Edo mobilakin, no? Eta ez dakit. Nik uste dala, pixkat igual izan daikela, ez punto de encuentro ez, jendea igual gaur egun ere ematen du ere hain sozialitzatu eta hain beste alde batetik bestia viaje aski inoiz ezin dut, eta
punto enkuentro bat bezala, batzuk aldutena, eta baitu, ordaintza ditu 5 euro, eta lagunakin botatzen ditu 5 kaina, eta bizitza guztia kontatzen dut, ez? Eta, hombre, ez dakit ere dan toki eta proposa, ez? Hori da. Nik uste ere, horrekin ere gaur egun, jolastu behar dela, eta ez lo que hay, ez dakit. Baina nik uste izan daikela alde hortatik, nik ezakit, de hecho, nik ez noningo, eta duko tontakeria handiena iruditzen zaizu, sarrera bat ordaintza, hor aterriza hartzea suerte, eta zure padriako jundia guztia zaizu, eta zu aspiratu zare bueno, baina ja sarrera bat ordaindu, eta bertan ez ez, hombre, zerta etorri zea, kontzertu ikustea, Zeke logikaik. Hori da. Nik uste hor kalte asko ere egin izan dula nire beti ere, zatizuete, nire eritzia. Baina pintxopotiak eta rollo horiek, pintxopote musikatuak eta horrelako hori, formula hori asmatuzun personajia, ez dakit. Nik uste horrek kalte egin dula. Ze musikariak jarri gaituzte como el entretenimiento de la sociedad, ez? Eta gure baloria pixkat lurretik bota dute, eta nik uste horrek kalte desente egin dula, ez? Konfinamendu noa intxe bertan, ez? Nik uste izan dela, adibide argiena, ez? Osea, batek esan zigula, ateatzen zala hori periodiko baten edo ezakite, Santzola, ez dakiz, eta musikaririk azena, musikari jarraitzeko jendea entretenitzen itxetik. Hori, beraien balkoietatik, bai. Hori da, eta Andoni García Matxen, uste. Hori, bale. Eta esakizu, hombre, eskezakit, ez, hombre. Bai. Bai, eta hori da dakagun leno esaten genuna, ez? Eziketa hori, ez? Jasotzen eziketa eta kulturalki nola pentsatzen dugu musikariarekiko, ez? Ez da posible, osea, ezin da. Ni ez nahi zontaz bizi, nik nire lana dakat, eta ez nahi zontaz bizi. Baina ulertzet, eta lagun asko dazkat ontaz bizi dianak, eta eske, ikutzen zait, hori, lan egin behar degun zeo zertan, ez? Oaindikan asko hobetzeko dakagu, eta zuek gaztiak zeatela, eta teatzen nahi zeatela, eta zuen taldia dakazuela, eta nik uste duintasun horren alde asko jokatu behar dela, eta lan asko egin behar dela. Ondo dago, launaren tabernara jutia, eta launa dalako, venga, kontzertu bat emango dugu, baina gure lanari balore bat eman bartzaio. Beti. Orduan, atzetik zatozten guztiok, bai ikusten dutela lana oraindikan badakazuela egiteko, ez? Gu saiatu geha zeo zertan, baina badirudi ez dela guzti zondo atera, ez? Bintzat, hitz egiten ari garen arlo hontan, ez? Orduan, garrantzitsua da musikariak baloratuak izatea, eta gu hasita, gurekin hasita, musikariotatik hasita, guzti hori baloratu araztia. Arrazea, aukezu, bai. Oindik ere lan asko inbarra dago. Hemen asko erreibindikau egin ditugu elkarrizketa guztitatik nik uste konklusio hori ere atera deula, ez? En plan, uste generala, eta, denetik indegu, batzuk baino zarrago, gaztegok, eta, badaola movimentua, nik uste nire iritzea baita, baina, nik uste dela musika guztia zaigu musika mundun gabiltzanak, ez, edo, azkenean, hor zona hor garenak, ez, eta nik uste baloratzen dugunak, edo badakiguna nola funtzionatzen duen pixkat, ez, munduko amaterrona izan da ere, bere lana baukela, ez, eta ermaten jotzak ere, gitarra batekin bere lana bauken, saio, lo otro, eta nik uste ere ulertzen dola, mundu hortan barrun sartuta daun jendea, ez da ginen sentsazioa, ere azkenen beti musika izan dela superestrella top bezala, ez? Imagen hori sexua, drogas, rock and roll, eta ez mitifikazio hori asko ere nik uste ere ez dola ona egin, ez? Azken kirola askotan ere esatute, ez? Primera divisioneko futbolari batek 20 milio urten iraztituna, ez da tercera divisioneko bat bezala iraztitula 2.000 euro daola, ez? Azkenen beti hauke perspekzio hori handiena esto, eta jazta, eta ere horre nik uste esan zena,
lan asko daola, bueno, behintzat jendea konturatzeko gauza hauen atzetik ere, gauza asko darela, eta jendeak ere, Bai. hori da, osea, teknikarik eta oain guztia esan dutena. Hori da. Bai. Eta bukatzeko, betiten Bai. duen galdera, izatea, karo, oain hau izan da hostia bat, mundu guztia, izan da etorria mundu bat, esan du, egon lasai, venga, nola ikustezu honen ondoren, gertatuan ondoren, ez dakite, nola ikustezu estena, edo karo, hain garen normakin, rezinta honditan ezin dain, edo zuk ustezu artista top ja igual haindik, hemendik urte batea ero ezingo diaz igual rezinto hori betetzen, orduan ez dakit tabernaetan jende hasiko dan, festa gutxinaka, nola ustezu aldiola afektau estena, edo... Hombre, a ber, afektau dio, osea, hori argi dago, ez? Danok badakigu egoera honek jende asko etxean utzi dula lanik gabe. Musika munduan ari naiz. Gero industria eta ostalaritza eta guzti hori, beste kontu bat, baina musika munduan egia da jende asko gelditu dela etxean. Musikari handiek bai izan dutela eukiko zuten remanente bat beraiek mantendu ahal izateko, baina haien kri guztia gelditu da hola, ez? Orduan nola ze etorkizun datorkigun egia esan, ez dakit, nik uste inork ez dakila zehazki zer etorriko zaigun, ez? Badirudi, gauza batzuk ari diala ikusten, ez? Egoain, legediak aurrera dikua zen enean, ez? Restrinzioak eta, pixkate kotak eta irikitzen hasten dian enean, badirudi kontzertuak eta emateko era ezberdinak asmatu nahian da biltzala, ez? Niko hain dela gutxi artista baten eritzia irakurri nun, joni buruz, oso laburra, beak esatezun, eta berarekin bat nator, etzula momentuz, etzula hasi nahi inongo kontzerturik ematen gauzak normaltasun bat lortu arte, ez? Berak esatzen ze kristo da hori, jendia eserita sakabanatuta ez dakize, guazen pixkat itxoitea, aber zer lortu daiteken, aber normaltasun bat lortzia badakaun, guazen gauzak ondo itea, ez? Berari ere ez zitzaion ondo iruditzen, hori, ez? Modu hauek, ez? Dauden, orain ateratzen ari dian modu hauek. Ni ere pixkat horren partaide ba naiz eta musikari guztiok bezala, zuek jakingo dezue, gogolatzak eduki estenatoki batera igotzeko. Nik uste bai itxoin behar dela pixkat. Ze gure lana niretzako pasio bat da, ez? Eta gero lan asko dago, tal. Orduan guazen ni beti esaten, nik gauza berdina esaten beti. Estenatokira igotzen geranean eta publikora zuzentzen nahi zenean, nik nire onena eskaintzera etorri nahi zonea. Nire onena, ez dakit gustatuko zaizuen, baina desde luego se me voy a dejar la piel y os voy a dar lo mejor de mí. Orduan, nire onena emateko ezin da izan era ontara. Ez dut uste, era ontara izango danikan. Orduan, nik uste dut itxoinin bardala, ikusin bardala, zer gertatzen da, noa indikan nik uste oso goiz dala, jasan beharko dala oa indikan nik uste gehiago, oa indik ez da etorri nik uste okerrena, pasatzen nahi geha, guztio pasatzen nahi geha, baina, lan aldetikan, ja pixkat orokorrian begiratuta, hemen nire ustetan gauza potoloago bat ere badator. Krisiak utziko dugun egoera ez da erreza izango familia askorentzako. Bai, oaindik ere hasiera dala, ez? Oaindik ere virusan, fasetan eta gauzatan eta ateratzen,
Hori da. Gero etortzen den momentun eta ja jendea pixkat normalizatzen den gauzan ikuste ordun bai notako ala eta enpresa Hori da, beste aurpegi bat ikusiko deu, bai. Orduan, guk adibidez, irarekin kontzertu bat dakau Dimetal Festen, badirudi momentuz ez dala ez atzeratu, ez da suspenditu, daude hor pixkat, zai, zertatzen den, eta... ze esaten duten, eta bueno, hor aurrea dihu asuntua, de hecho gu igandian dakau lehenengo ensaioa, ze, claro, guain arte ezin izan deu juntau, eta ez dakigu nola izangoan. Baina egia da batzuk esaten dute, baina udara bukaera aldian ja hasiko diala kontzertuak, egia da kontzertu asko ere pasadiala ja urte bukaerara, asko urrengo urtera, baina gertuenak pasadira urte hontako azken hilabetetara, ez? Urria, ez? Orduan, nik uste itxoinin bardala, gu bezalako taldiak, ez? Bueno, aber ze gertatzen dan, nundikan ze bide irikitzen dian, eta hoxe, gauza askorik ezin dizuet aportau, ez naiz, inungo... Bueno. Izaten da galdera bat, goitzai, bere perspektiba, perspektiba, ez, nik adiez auke da, bueno, igual, oain ere, hainbeste jende auke, eta, bueno, tabernatan eta azten badie gutxinaka, igual jendea lehen ezan ajun bere bizitzan kontzertu batea, igual juten dela, edo jende gaztea, ordun ere hor nahi esan pixkat, oain ozioa nahi do, ordun nahi esan musika ere ozioa, eta nik uste oain notatzen da, ez, edo zer gauza ematen duna, jendea juten dela bintzat. Eta orduan, hortik ere igual gauza txiki ikasi eta pintzat estenak eta jendea igual ere motibatzea gauzak eta itea limator, oso ondo, baina egia esan, lokura hala, eta batez ere gero festivaletan eta gauzatan jende asko juntatzen dana, gero ez bakarrik jendea baizik eta lanen egoten den jendea barratan, guztik ikutze dute guztia, tal, eta pixkat, sentido hortan ez, karo, zen martxa guantekin, otro, pixkat kaosa eta juntatzen dena pila jende, orduan horrere oaindik ere ezakitzu esan dezuna, niko oaindik ere ikusten dut, aurrerago ikusi bat. Hori da. Nik uste zaio bardala pixkat momentuz, eta bueno, pazientzia oaindikan pixkat pazientzi gehiago erosi beharko ditugu, maskariak bezala, eta eutxi. Eta aldan nahi laundu, aldan moduan, eta bueno, hoxe. Mi esker, bai, placer utxa izan da. Bai. Laster ikusten gehan estenatoki baten. Bai, jode. Kompartitzen edo... Bueno, noiz da esan dezun guztia, nola? Dimetal Fest. Bai, diman da, Bizkaiako. Bai, diman. Azkartek ere jo hartzen, ez? Bai. Anda. 100 kilo baita ere. Osea, Euskal Heavy... Dimetal Fest. Hostia. Igual. Hori da, irailak, gu jotzen dugu irailako 25. Da, azte bukaera hori, 25 o 26. Tentadorea. ILT... Hombre, Hostia, ez da toki txarra, Bai, a ber ze gertatzen da. Hori da. Bezai, eta bueno, iganden pixkat, eur pixkatekin aztegea, ze... Hori ere importantea la ensaioa eta Bai. Bombo bikoitza berri. Bueno, placer bat, oso atsegina izan da, hizketaldia zuekin, eta iniziatiba benetan oso polita. Hau da bintzat helburua, ez, jendea guzteko hitzeiten, eta bere markatu izkion taldeek eta nahi dutena esan askotan ere ez deula esaten, ez, bere etzatzen nahi duten esan, eta gero, guztia gertabanakin ikuspuntu desberdinak, eta gero ere proiektu bakoitzain nola afektatu dion. Hori da. Bakoitza ere gora desberdin badukela. Oso ondo. Vale, eskerrik asko ba. Venga, bigote, zain. Vale. Berdin. Agur. Aio.